urtebete baino gehiago daramazue guri heroi deitzen. Baina gauza bat jakin behar duzue, ez da horrela. Ez gara heroiak, ez garelako zuntziesinak. Guk ere negar egiten dugu, sufritzen dugu. Ez dugu superindarrik, guk ere mina sentitzen dugu. Eta askotan lur jota geratzen gara. Ezin gara beti irmo egon, nerbioak ere galtzen ditugu. Ezin gara beti azkarrenak izan. Ez da konponbidea lehenengoan aurkitu ere. Ezin dugu egan egin. Izan ere, askotan behea jotzen dugu. Mundu guztiak bezala. Heroiak baino askoz gehiago zarete. Gizakiok gizatasunez jokatzeko boterea dugu. Eta hori edozein superbotere baino askoz handiagoa da. Eskerrik asko unerik zailenetan gizatiarrak izateagatik. Hain onak ez diren egunetan, egun onak eskaintzeagatik. Egunero barruan duzuen guztia emateagatik. Begizuluei eutsi eta irribarrea erakusteagatik. 24 eta 48 ordu atsedenik hartu gabe egoteagatik. Gure ondoan, beste inorretzegoenean. Eskerrik asko Osakidetzako profesionalei. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.